Egunon eta ongi etorri 2025ko martxoak 7ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Eta 25 honetako 8. irratsaioa dugu hauxe. Eta ohiko moduan, gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan Iker eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10:05 dira, eta gaurkoan ere, ezazutari lanak egiteko asmotan, eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 4. mailako C taldeko ikasleak hain zuzen ere. Egunon neska mutilak, nortzuk etorri zarete gaurkoan? Egunon gu 4 mailako C taldeko Julen Daria iratietan eta ni Oier gara. Ongi etorri irratsaio berri honetara. Egunon, kuadrilla? Egunon. Egunon. Nola zaudete? Ondo, posik. Ondo, postasuna daukagu hemen irratsaioan, ze ondo. Ea ze musika jartzen dugun orain. Gaur, bihar martxoak 8 dela eta jarriko dugun musika Euskal Herriko emakumeek abestutakoa izango da. Eta horrekin batera, LHSiko norak guretzako duen informazioa pasako dugu oraintxe bertan. Ea ze kontatzen digun norak. Egunon, Nora? Egunon. Zertara etorri zea? Txakunekin egin genuena kontatzera. Txakunekin zerbait prestatu dezute? Bai. Eta zergaitik prestatu dezute, zer dela eta? Emakumearen egunarengatik. Emakumearen egunarekin zer ikusia daukan zerbait prestatu dezute txakunekin? Bai. Bai, eta kontatuko diguzu zer dan? Bai. Aurrera. Lehengo astean txakunekin Oriarteko gimnasioan egon ginen, eta emakumei buruzko galdetegia egin genuen. Galdetegia txintxalin aterako da. Ondo erantzuten dutenen artean saria zeusketatuko da. Sari bat daukazute? Bai. Galdetegi bat erantzun ondoren. Eta galdetegia zeinek sortu zuen? Guk. Zuek sortu zenuten? Bai. Eta denbora polita pasaldezu horrekin? Bai. Eta gauzak ikasi dituzute? Bai. Bai, eskerrik asko Nora. Ez horregatik. Agur. Agur. Beno, Norak kontatu digun bezala, txakunekin galdetegi bat prestatu dute. Eta emakumearen inguruko gaiaren ingurukoa. Orduan badakizute nahi badezute galdetegia bete eta ondo erantzuten dutenen artean sari bat omen dago. Jada martxoan gaude,
eta egunak lusatu egin dira. Asteburuan zer nolako giroa izango duen jakin nahi baduzue, entzun ondo, Daria eta Lierrek emango bai digute honen berri. Aurrera, Daria. Gaur martxoak 7, 18 graduko gehieneko eta 14 graduko gutxieneko temperaturak izango ditugu. Goizean zehar lainotuta egongo da eta arratsaldean lainotuta egongo da ere. Larunbatan martxoak 8, 17 graduko gehieneko eta 13 graduko gutxieneko temperatura izango ditugu. Egun osoan euria egitea espero da. Igandean martxoak 9, 16 graduko gehieneko eta 11 graduko gutxieneko temperaturak izango ditugu. Larunbatarekin konparatuz eguraldia hobetuko da. Ara, eguraldi nahiko epelaukiko dugu, ezta? Bai. Eta batzutan eurila, beste batzutan ez, lainotuta, denetarik. Bai. Denetarik. Beno. Oso ondo. Orain, Iratiren txanda da. Lehenengo abesti bat barkatu. Ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko onarekin ez dut gehiago arroba dago kantauri itxasoa nizuta zala nago txarri da zuzez gure kananoa. Beno, abestiaren hasieran esan dugun bezala, orain Iratiren txanda da, eta Iratik gaur jangelan bazkaltzeko dugun menuaren berri emango digu, ezta? Bai. Aurrera ba. Hona hemen gaur jantokian izango dugu menua. Lehenengo dilistak barazkiekin egongo dira, bigarren platerarako txerri zolomo ontzutua egongo da. Azkenik postrerarako fruta honegin guztioi! Honegin, bai. Eta zu jangelan bazkaltzen duzu Irati? Bai. Eta gaur dana bazkalduko duzu? Bai. Goxo-goxua. Bai. Oso ondo. Ella ba. Norbaitek baldaki zer dator musika honekin. Txisteak, eta gero? Asmakizunak. Bai, eta horretarako dauzkago hemen. Julen eta Daria. Zein hasiko da? Ni. Daria hasiko da? Bai. Eta zerrekin hasiko zea? Txistearekin. Txisteekin? Aurrera ba. Rink, aldago Agustin, ez inkomodin nago. Euskaldun bat eta ingeles bat banku batera doaz, eta ingelera esan du. Help, ez daukaz gel bakarri xampu. Andre bat sartzen da arategira eta zaten dio arakinari. Txerri buru hori mesedez. Eta arakinak erantzuten dio, barkatu Andrea, baina hori ispilu bat da. Txiste ederrak kontatu dizkigu zutenak, oso politak. Asmakizunak hurrengo egunera utziko ditugu. Ondo? Bai, oso ondo. Eta jarraian, ez dakiz zer datorren, norbaitek baldakiz zer datorren. Bai. Albisteak. Albisteak datoz? Bai. Lehenengo usteetik errek musika pixkat jarriko digula. Ea ze jartzen digu. Musika. Musika. Entretenitzen gera
batetan erota bestetan bero. Ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Ta honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Ta honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. A ber, albisteak datoz orain. Baina, badakizute zer gertatu zaigun? Ez degula jarri albistearen sintonia. Agian jarri egin beharko dugu. Ondo! Aurrera, Liar. Imaginazio handiko inauteri koloretsuak izan dira aurtenko inauteriak. Pasaden asteburuan gure herrian inauteriak ospatu genituen. Larunbatean inauteriko egun handia izan zen, giroa bikaina zen goizean goizetik. Aurkezpen emanaldi ikusgarriak egin zituzten, konparsek. Biak bat, jargune, intzak parranda, saso eta sasoian eta la tribu. Goizeko lanak eginda elkarrekin bazkaldu zuten karpan. Indar berrituta arratsaldeko desfile koloretsuari ekin zioten. Guztiek jaso zuten sariren bat, baina ikonikoena zintzarria, Sasoeta auzoan gordeko dute datorren urtera arte. Mozorro lehiaketako partaideek ere aitortzak jaso zituzten. Horrez gain aipamen berezi bat egin zioten Etxiber Arruti herritarrari. Sormen handiena duenaren saria emanda berari esker berreskuratu duelako sardinaren nehorzketa. Gero eta arrakasta handiagoa duelako Aitziberrek egiten duen antzezpenagatik. Galderatxo bat daukazuentzako. Zuek mozorrotu altzeate aste bukaeran. Ni joan naiz oso polita con mi ropa. Begira, oso ondo. Nik ez naiz mozorrotu. Etzea mozorrotu? Ni bai. Bai. Ni bai. Eta desfilean parte hartu altzen duten? Ez. Eta ikusi? Bai. Ez. Iruneko desfilea. Eta beste galdera bat. Ondo pasaldezute aste bukaeran? Bai, oso ondo. Oso ondo pasa genuen. Nik oso ondo. Posten naiz. Eta oso divertigarria izan da. Posten naiz pila bat. Nere leiotik ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna, otzatan neguaren usainak nere arnaza izozten dute. Nere leiotik ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna, otzatan neguaren usainak nere arnaza izozten dute. Beno, eta aurreko aste bukaeran inauteriak ospatu genituen bezala, zer daukagu asteburu honetarako? 12etan emakumearen itxingo dugu pixka bat, zeren uste lehenengo beste zerbait esan behar dugula, ezta? Aurrera. Asteburuan goizeko 10etan martxoan 8 dela eta Zuma maratoia Okendo plazan egongo da. Jarraitu Oier. 12etan emakumearen nazioarteko eguneko mobilizazioa egongo dute. Arratsaldeko 5etan Amama antzelanaren emanaldia egingo dute. Igandean 12:00 Seteren kontzertua egongo da Antonio Mercero aretoan. Ara, aste bukaera hau ere, ekintzaz beteta datorkigu. Bai edo ez? Bai. Kontzertuak, Zumba. antzerkia, zumba, zuma gauza. Bai. Zumba egiteko gogoa dakazuzok.
Nik dantzatzen dituzu. Oso ondo, posten naiz. Beno, orduan, asteburu honetan ere, gauza pila bat dauzkagu lasarten egiteko. Oso ondo. Ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna, utzaten neguaren usainak nere arnaza izozten dute, nere leiotik ikusten dut zuen bizitzaren... Eta orain, proiektua. Julen eta Dariak gelan zer egiten ari diren kontatuko digute. Aurrera. Egipto gaiarekin bukatu dugu. Amaiera emateko lehenengo eta bigarren mailakuntzako aurkezpen txiki bat egin genuen. Bertan, Egiptotaz ikasi ditugun gauzak garrantzitsuak kontatu genien, eta horrekin batera gure maketa ezagutzera gonbidatu genituen. Ara, lehenengo eta bigarren mailakoi aurkezpen bat egin zenieten? Bai. Eta bosgarren mailara etxeat etorri? Ez. Bueno, hurrengoan gure mailara etorriko zate. Ados nago. Eta aurkezpenean ondo pasaltzen duten? Bai. Zuen lana erakustea gustatzen zaizue? Bai. Esan genuen nola ziren gauzak. Bai, eta zerbait gogoratzen duzu? Zerbait kontatu nahi diguzu? Bai. Zer gogoratzen duzu? Xadufa tresna bat zen urartzeko. Begira. Eta beste norbaitek beste zerbait gogoratzen aldu? Piramideak erabiltzen zuten pertsonak edo nolakatuak hiltzen zenean jartzen zeuden piramideetan. Piramideetan jartzen zituzten, oso ondo. Eta zerbait gehiago gogoratzen dizute edo nahikoa gogoratu dugu ja? Nahikoa, ez da? Beno, Daria, jarraitu mesedez. Aste honetan landare mundua ezagutzen hasiko gara. Zer ikasiko dugu? Landaren atalak, landaren nutrizioa nolakoa den, fotosintesia zer den eta gure ingorako landaretzan mota nolakoa den. Ara, gai bat bukatu eta bestearekin hasi, Tita, dana jarraiean. Bai. Eta gogoa daukazute landaren mundua ezagutzeko? Bai. Ziur oraingoan ere gauza polit pila bat ikasiko. Politak, arrosak eta denak. Arrosa gustatzen zaizkizu zuri? Bai. Landare polita da, bai. Bai. Bueno, musika pixka bat. Bale. Zuk kontatuko diguzunarekin batera, gelako lanen kontakizuna atalari hasiera emango diogu. Eta gero, beste geletatik bidali dituzten lanak ere entzungo ditugu. Baina lehenengo zu hasiko zea, bai? Bai. Aurrera Irati. Landaren moduan, lantzearekin batera, matematikan zenbaki erromatak lantzen jarraitzen ari gara. Horrez gain martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna dela eta asten zehar gai hau lantzen egon gara eta emakume desberdinetaz gauza berriak ezagutu ditugu eta ospakizun honen zergatia landu dugu.
Bai? Eta badakizu zerbait ospakizun honen zergatiaren inguruan edo gehiegi galdetzea da? Ez. Ez dakigu. Ez gara gogoratzen. Bueno, aurrera jarraituko dugu orduan, bale? Bale. Oso ondo. Begira, aste honetan LH6ak eta LH2bek bidali dizkigute lanak. Asteko LH6akoek Lasarteko gureak zentrora egin zuten bisitaren berri emango digute. Entzungo dugu. Aurrera. Lasarteko gureak zentrora bisitan joan ginen. Gureak enpresa taldea 1995ean sortu zen Gipuzkoan. Atzegi erakundearen ekimenez, haien helburu nagusia desgaitasuna duten pertsonak erabat gizarteratzea izan zen, bereziki lan munduan. Gaur egun gureak talde sendo eta dibertsifikatua da, batez ere industriaren, zerbitzuen eta marketingaren sektoreetan. Gureaken gauza asko egiten dira, adibidez, janaria, teknologia, autoen piezak, kableak eta lan hauek guztiak katean egiten dira. Lasarteko lantegian kamioen argiak egiten dituzte. Kamioen faroek daramatzaten kableak nola egiten dituzten erakutsi ziguten, eta gu ere kable batzuk egin genituen. Ondoren, ondo eginda zeudela egiaztatu genuen, primeran egin genituen. Datorren hilabetean haiek etorriko dira, eskolara haien lanera inguruan gehiago erakusteko. Interesgarria benetan. Bai, interesgarria benetan kontatu digutena. Orain jarraian, LH2bekoak emakumearen eguna dela eta emakume baten inguruan egin duten lana bidali digute. Kaixo, gu Bibe taldea gara, eta martxoaren 8 hurrengo emakume aitzandaria aukeratu dugu. Unibertsoko proiektuarekin ari garenez, emakume astronomo bat ekarri dizuegu gogora. Bere izena Caroline Herschel da. Caroline Herschel Hannover hirian jaio zen Alemanian 1750 urtean. 98 urterekin hil zen. Lehen emakume zientzialaria izan zen, bere lanarengatik soldata jasotzen. Beranoiarekin batera Erresuma Batuko astronomo ofiziala zen. Bien artean, garaiko teleskopio handiena eraiki zuten. Saturnoko eraztunaren funtzionamentua kalkulatu zuen. Kometa bat deskubritu zuen lehen emakumea izan zen. Horregatik, kometen ehiztaria deitzen zioten. Guzki 8 ukitu zituen. Saturnoko 6. eta 7. ilargiak deskubritu zituen. Londreseko Royal Society of Astronomico urezko domina irabazi zuen. Caroline Herschel zientzia arloan aintzindari izan zen. Ezkei asko. Horrengo ate. Ara, zenbat informazio. Zuek ere emakumeren bat landu dezute gelan? Bai. Kleopatra landu dezute? Ba, begira. Begira. Ba, bigarren bekoek emakume zertzan zientzilari bat, ezta? Bai. Da astronomian aditua. Bai. Interesgarria beraiek ere bidali digutena. Bai. Eta orain, ea ze musika datorre. Bai, pertsonai eskutuaren momentua da. Eta horretarako zeinen txanda da orain? Lierren txanda da? Bai. Poliki irakurriko ditugu pistak, bale? Bale. Oso da.
hasi zaitezke. Lehenengo pista, handia da. Bigarren pista, asko jaten du. Hirugarren pista, indar asko dauka. Laugarren pista, maskota txiki bat dauka. Bosgarren pista, pelikula eta komikietan ateratzen da. Nor da? Ze ondo irakurri dezun, Lier, oso ondo. Baina berriro emango ditugu. Jende guztiak ondo entzun ditzan. Berriro, irakurritzazu. Vale. Lehenengo pista, handia da. Bigarren pista, asko jaten du. Hirugarren pista, indar asko dauka. Laugarren pista, maskota txiki bat dauka. Eta bosgarren pista, pelikula eta komikietan ateratzen da. Nor da? Zoragarri egin dezu, oso ondo. Eta orain, aurreko asteko pertsonaia zein zen jakiteko momentua iritsi da. Badakezute zein zen? Ez. Eminem zan. Eta orain begiratuko dugu aberkutxan zenbat erantzun dauzkagun, zerenik lehen begiratu eta oso gutxi zeuden. Ea, hemen norbaitek asmatu duen. Hau. A ber, erantzun zuzena dago? Bai. Bai, Eminem jartzen du. Bai. Eta zein da? Unai, Oiaia, Olaia. Zegelakoa? Bosgarrena. Bosgarrenako Unaiek irabazi du. Ez, Unax. Unax. Unaxek. Bost agelako Unaxek irabazi du. Bai. Bale, bazorionak Unax, oso ondo. Gogoratu, irrati gelaren atarian kutxa berdea dugula. Eta atxeden aldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero, opari politak ditugu. Beraz, animatu zaitezte parte hartzea. Eskerrik asko. Belar artean, bakardadean biluzik dantzan. Oinak bustirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak doan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut. Munduak hasten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean. Ilargiak erakusten duen aurpegiaren aurrean eskatzen diet, oiukatu zizar galduei. Nire negar malkoek ernal dezatela lurra, nire arimarekin energia banaiz. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo Poliki irratsaioaren bukaerara iristen ari gera. Baina bukatu baino lehen beste zeo zer falta zaigu. Aste honetan urteak bete duten guztiak zoriontzeko ordua iritsi zaigu. Da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako.
Eta horretarako, zeintzuk dauzkagu, zeintzuk egin behar dezute hau? Oiere eta nik Irati. Oier eta Iratik egingo dute. Aurrera. Lehenengo mailan batean Sararen urtebetetzea izan zen. Bigarren mailan batean Adei Garziaren urtebetetzea izan zen. 6an Beñat terzeroren urtebetetzea izan zen. Hirugarren mailan gaur martxoak 7 Mareren urtebetetzea da. Laugarren mailan gaur martxoak 7 Ana Eloizaren eta Enaitzen urtebetetzea dira. Bosgarren maila 6an Ana Mariaren urtebetetzea izan zen. 6. mailan 2an Mikelen urtebetetzea izan zen. 5. Fatimaren urtebetetzea eta azkenik 6an Aitanaren urtebetetzea izan zen. Irakasleen aldetik martxoak 1 Ebaren urtebetetzea izan zen. Zorionak guztioi, ondo pasa! Ara, zenbat urtebetetze uki ditugun aste honetan. Pila bat, bai. Ia, maila guztietan, gela guztietan bizkotxo, ondo, Ondo. Beno, eta orain musika pixka bat. Beno, eta konturatzerako iritsi gara irratsaio honen amaierara. Gustora egon zarete esasutari lanak egiten? Oso gustora. Bai, ikusi zaizue, Lotxari gabe, hitz egiteko prest, marabila. Oso ondo egin dezute. Eta zuei, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guzti-guztioi. Gogoratu, ostiralero, goizeko 10:00 11:00 alderarte, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko esasu irratiko kanalean ere zuzenean bagaudela. Eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izan ez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubikoitza.sasoetamarrazumaburu.eus atarian ere bagaude noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza eta gora euskara. Agur! Bizitz berri baten nahian, ez naiz bakardadearen beldur. Zure zaretan berriz erortzeko. Beti nahi izango azke bizitzea, nire egalak zabaldu eta egan joatea. Ez nago izolaturi, bakarrik abidik noa.